guztioi eta ongi etorriak zuen etxera. Lehen aipamena egin nahi dut gaurkoan ospatzen dugun topaketa honen aurretik, ba oraintxe egin berri dugun elkarteratze horren inguruan. Zoritxarrez nahiago nuke ba gaurkoan elkarrekin egoteko aukera daukagun egun honetan adakorik egin beharrez izatea, baino errealitate bat da. Ba, gure hirian horrelakoak gertatzen jarraitzen dute da, eta horren aurrean behin berriro, ba, uste, argi eta garbi dagokio da esatea, sobran daude da horrelako portaerak gure hirian, eta ez bakarrik gure hirian baizik eta edo. Hori esan da, diodan bezala ez, haien erdialdean gaude, beste da nik uste kadeak jendez gainezka ikusteko aukera daukagu da egun honetan, egun hauetan, giro apartarekin ospatzen ari gara jaiak eta gainera atzutik eguraldia lagun daukagu. Ez dakigu zenbat iraungo digun honek, baina aprobetxatu dezagun. Eta urte guztian zehar gure hiria batan bezalakoa izaten laguntzen dezutelako. Eta gaurko topaketa honek helburu hori dauka, edo asmo hori dauka. Neurri txiki batean ematen dezuten guzti hori zuei ere itzultzea eta eskerrak ematea udaletxe guztiaren izenean. Besterik gabe, gozatu gaurkoaz eta gozatu ere hemendik igandera bitartzean gelditzen zaizkigun jai hauetaz. Eskerrik asko.